Orain gurera datorren laguna aktorea da, aurkezlea ere bai, eta gidoilaria, eta monologista, eta zuzendaria, eta showmana, eta beste mila gauza gehiago. Bai, dakizu bezala, gurera dator, Joni Platz! Ondo, zure bai? Baitare. Zer moduz bizi da Jon Plaza hola? Ba hola, xe. Abestik esaten bezala, volando Volando bengo. Bueno, zer moduz zene goiago, non bizi da Jon Plaza hola? Nire ez dakit. Non ez da bizi Jon Plaza hola? Nire ez dakit, nik berez, urretxun bizi naiz, bueno, ni urretxun, eta zumarran ebai pixkat, zumarrako eta zerretu ez dakizen. Ez adila, ez hor, krisi diplomatik horik eta ez dugun. Hori ikastola daukazue bi hona, ez da? Hori da, bai. Zumarrako ikastola, horrek asko elkartzen ditu. Etxea zumarran dago, baina, balkona daula, ondio daukat urretxuko urretxakin, horrek, pixkat zehatzen hau. Egoitza ofizialan, eta hortaz aparte? Hori da, eta bestela, urterdia Sevillan ikendet, azkeneko 3 urtetan behintzat bai, telesaila grabatzen nahi gehanetikan, eta bestela, Madrilen ere, hor pixkate tarten, horrik jendet egon alditxon bat. Ez goran ez beran, tartean ere, geratzen zara noiz behinka. Ikasi zen dituen arte ederrak, artista ederra egin da zaude orain, eta bizitzak gauza asko probatzen utzi dizu, azkena, batez ere hori esan duzuna, aktore lanetan zabiltza, Antena 3eko Allí Abajo telesailean. 3 demoraldia. 3 demoraldia eman dituzue. Eta orain Laizter hasiko zarete laugarrena grabatzen. Orain Laizter hasiko gara laugarren hori grabatzen eta pentsatzen dugu besten parera edo, udaberri aldea hasiko dela demoraldi hori. Eta, danok oso pozik garez, irutze zaigu salbuespen bat bizitzen nahi gehala, egia esan zorte handia da, gaur egunen 4 denboraldi egitea. Eta danok oso guztua gabiltza, hemengo talde oso handia dakau, eta danok oso laguna. Gero eta handiagoa gainera, ez da? Bai, hori da. Hemendik ari zarete Allí Abajora joaten, Galatza, Terol, Aginagalde, Maribel, Ane, danak, eta aurreko urten ere 3 fitxaketa izan genitun, eta 3 hemengo izan zian. Elena Irureta lehenengo, Nerea Garmendia eta Gorka Otxoare bai. Bekaldean kasi goiko jende gehiago dago orain, hasi zinetenean baino. Euskal etxea falta zaigu, etxeik ez dakar, baina taldea bai. Esentzial ere bai, ze txoritxo batek esan digu Sevillan, han kalean umeek gaztek, kaben zotz esaten ere ikasi dutela. Bai, hori holaxe, Sevillan, Malagan, Kadizen, ume txikik eta etortzaizkiu, eta bai, kaben zotz, esateu, Nola auskatzen dute hori? Auskera, kabenzon, erdi kabezon eta kabenzotzen arten zeu zeiken du, baina, bai. Eta Jon Plaza hola Sevilla no zer moz molatzen da? Zate, zu Sevilla noin dango beti ez kostatuko zait, egia esan, baina ez tokia erren gare, hiri eharra da, jende eharra da bane bai, eta, han ez dugu problema hondik izaten egia esan, baina gu aigea hor euskera sartzen, guri erakutsi behintzat. Jon Plaza hola batez ere hori, telesailarekin esan duzu orain laborren demoraldia grabatzen hasiko zaretela Laizter, baina gainera, Allí Abajoko jende batekin monologo espektakulo ikuskizun bat ere badaukazuen montatuta eta horrekin ere bazabiltzate bueltaka, ezta? Bai, haupa Iole izena dauka, hori da gure pixkate gerra oiua ez, haupa eta ole, haupa guria eta ole haiena. Eta pixkat, baten bateire kurritu zaio han gabiltzan aktore-aktoresak eta batu, eta pixkat olako pak batein, eta Club de la Comedian antzea edo, olako show bat montatu, eta horrekin gabiltza baitare. Hemendik kanpo, zeka Euskal Herrian bai, baina hemendik kanpo jendeak Jon Plaza hola ezagutzen du kalean eta ze esaten dizute? Denetikan. Denetikan bai. Egia esan, gauza berria da netzako ere bai, eta pozgarria ere bai. Egia esan, jende guztik ez dauka, bere lana edo, hoxe ez, gorestean zortea, eta beti ere ondo hartzet. Gaina, zortea daukau, ze guk iteitun pertsonajek eta, talde oso iteitun pertsonajek eta, ondo eruditzen dira. Simpatikoa zare, karismatikoa, personajeetan ere bai. Orduan kalen ere jendea hola setortzen zaigu.